Bonjour, historia zaleok! Ongi etorri ikus gelaga! Gaukoan zuekin, Frantziara iraultza. Mila zazpireun eta larogeta bederatzi. Gauza gutxi gogoratzen ditugu eskolako historia klaseetatik, baina badira data batzuk hipotalamoan zizelkatuak geratu zaizkigunak. Ze gauzak, ez da? Ba, hauxe izaten da klasikoetako bat. Bat, zazpi, sortzi, bederatzi. Frantziara iraultza hasi zen urtea. Tia, mila sortzi dundu agetan mairua ere, bai, baina hori beste egun baterako zik dugu. Mundua lasai asko bizitzen aro modernoan. Gaur egungo modernoak bezalaxe jatorrizko modernoaiek, ere aurreko modernoak baino, kasuenetan erdi aroan bizitzen ziren modernoak, baino modernoagoak zirela uste zuten, koitxauak. Pizkunde, reforma eta ilustrazio asko, baino azken finean aro modernoa ezen erdi aroko feudalismotik oso ezberdina. Regea, dantzan, estamentu privilegiatuak txaloka eta herria ikuskizunari begira, ea hogi koskor bat noiz eroriko zain, eh? Je vais manger, je trope de la femme. Psh, bida. Eta hori ez zuten modernoek aldatu, Frantziar iraultzak baizik. Eta badakitzu denola, ez da? Frantziar iraultzak aintzinako erregimena deusestatu eta hiritarraren figura zeruratu zuen, ordura arteko estamentuen gainetik. Erregeek lehengo lepotik burua esaera zarra erabiltzeari utzi zioten, apaizteriak boterearen aitorleku propioa izateari utzi zion, eta jauntxoen tituluak sutondorako erregai soil izatera igaro ziren. Egitura zaharraren eraiste honek, hiritar klase berri baten loratzea ekarri zuen, burgesiarena, hain zuzen ere. Hau da, botererako pasabidea ematen duena jada ez da oinordetzan jasotako titulua, oinordetzan jasotako dirua baizik. Genioak! Turgot, Sade, Marat, Robespierre, Louis XVI, hamaika dira iraultza frantziarrak ezagun egin dituen pertsonaiak, baina zalantzarik gabe ikonikoetan ikonikoena Maria Antonieta dugu. Guztiok ezagutzen dugu nola amaitu zuen Maria Antonia Josefa Juana Habsburgo Lorenakoa erregina konsorteak, eta baita ere bere Kilsmunch de la Brioche edo baian ditzatela pastelak esaldi famatua ere. Kaleko jendeak jateko ogirik ez zuela entzutean bota omen zuen, baina ez jakin dezazuela esaldi apokrifoa dela. Hau da, berak esan zuenaren ustea badago ere, ez dago frogatuta. Ez inatxi entzuten edo irakurtzen duzuten guztia, beraz, lagunak. Bueno, nik esaten dizuedena bai. Askatasuna, berdintasuna, anaitasuna, edo frantsesez dioten bezala, liberté, égalité, fraternité, Beyoncé! Liberté! Frantziar iraultzak eztabaida ugari sortu izan ditu historialarien artean eta teoria zein irakurketa oso ezberdinak egin dira bere inguruan. Zabalduenen artean irakurketa erromantikoa dago. Teoria honen arabera Frantziar iraultza herritik herriarentzat sortutako iraultza bat izan zen. Beste batzuen ustez aldiz Frantziar iraultza gutxiengo dirudun batek monarkiaren aurka bultzaturiko iraultza besterik ezen izan. Egalite! Aipatu bezala, Frantziar iraultzak hiritarraren figura ekarri zuen, baino ez hori bakarrik. Aintzinako erregimenarekin amaitzearekin batera, ordura arte pentsaezinak ziren beste eskubide batzuk ere agertu ziren egunerokotasuneko eztabaidetan. Lehenak, gizonaren eta herritarraren eskubideen adierazpenak bildu zituen lehen aldiz. 17 artikuluk osatzen zuten, tartean... Gizonak askeak eta berdinak jaiotzen dira. Subiranotasun ororen iturburua nazioan datza. Gizon oro errudun jotzen ez den bitartean errugabetzat hartu behar da. Pentsamenduen eta iritzien komunikazio askea gizonaren eskubide preziatuenetakoa da. Bla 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 bla. Zeinen ongi galditzen diren paperean idazita, ez da? Fraternite! Anaitasuna, lankidetza, elkar babesa, printzipio hauen bidetik estatuaren zentralismoaren aldeko erreformak egin zituzten. Hauen atzean, Jakobinoak egon ziren nagusiki. Naiz eta fraide izena izan, herriaren subiranotasun eta sufragio unibertsalaren aldeko talde politiko errepublikar bat ziren. Aizue, ba, pentsatzen jarrita ez dakit, unibertsaltasunaren banderarekin doaz kaletik, baino anaitasuna eta gizonak bakarrik ikusten ditut hemen, non daude aizpatasuna eta emakumeak? Joe? Bai, hor daude, bale, zi. Bai, bale, bale, bai, bai, bueno, gero arte, eh?
Ba bai, nire susmoak egiaztatzen dira beste behin. Unibertsaltasun horretan, nordak izergatik emakumeak ahaztu zituzten. Hala ere, izan ziren orduan ere emakumeen ahotsa aldarrikatu zutenak. Beste batzuen artean, ikusgelan bertan izpide izan genuen Mary Wollstonecraft ezaguna, baina baita Olympe de Gouges idazlea ere. Azken honek, emakumearen eta emakumezko herritarraren eskubideen adierazpena aurkeztu zuen, 1791an. Bertan, emakumearen emantzipazioa eta eskubide berdintasuna aldarrikatu zituen. Gure artean, ez zuen oso ondo amaitu kontuak. Badakitzu ez argertatu zitzaion irurete geroago, ez da. Ezinbestekoak. Kaixo, Daniel naiz eta hauek dira nire ezinbestekoak Frantziar irautzan bizirauteko. Beti izan da oso garrantzitsua manifestaldi batera joateko aukeratutako outfita, baita Frantziar irautzan ere. Irautzaren aurretik, goi estamentuetako kideak galtza motz estuekin jantzi hoi ziren, eta sans culot deitzen zieten galtza luzeak nahiago zituen burgesiako kidei. Hasiera batean, mespretxu zelabiltzen bazen ere, iraultza abiatzean arrotasuna sortzen zuen goitizena bilakatu zen. Galtzamotzak aldiz. Neurketa sistema, galtzamotzak tokatzen ez denaren eskubideak, hizkuntza, asti ibiltzeko garaiak Frantziar iraultzakoak. Ez zuten asko behar ondokoaren burua gorputzetik banatzeko. Eta, kasuen gehiengoan, arrazia zeukaten. Hori dela eta, gomendagarriena zure gilotina ondo zorroztuta mantentzea zen. Burua, hobe zuk moztu zurea galdu baino. Jakobinoek bultzatutako zentralismoak, berdintasunaren izenean, estatu zentralista modernoaren oinarriak ezarri eta Frantziako hainbat zonalderen privilegio zein eskubide historikoak deusestatu zituen. Tartean, lurralde historikoen foruak. Bai, badakitzuen oranoan, ez da? Frantziar izateko modu bakarra aldarrikatu zuten iraultzaileak, eta horrek hizkuntzaren hegemonia ekarri zuen. Oil hizkuntza taldea Frantziaren iparraldeko erdian nagusi zena, gainontzekoaren gainetik pasa zen errepublikako hizkuntza ofizial eta bakar bilakatuz. Gainontzeko dialekto eta hizkuntzak erabat baztertuta egon eta errepublikaren etsai izatera igaro ziren. Garai hartan hasi zen iparraldean euskarak bizi izan duen atzerakadarik handiena. Hasi eta hamar urtera, Napoleonen estatu kolpearekin amaitu zen Frantziar iraultza. Ah, eta ondoren zer datorren, ba bueno, nola azaldu horrela bi hitzetan, liberalismoaren aroa, askatasuna, askatasun ekonomikoa, Frantzia berri bat bere boina txikitsuekin, biarritzeko gelatu postuekin, pen o xokolaarekin, Asterix eta Obelixen komikiekin, Le Corbusierren aulki okerrekin, eta beste hainbat gauza, kripto txamponak, kapitalismoa eta apokalipsia. Haitxin! Berriro ere aurreratu egin naiz. Urrengoan gehiago. Mila esker eta agur. Ta jan jogu.